Uf. Aurtengo inauteriak ere amaitu dira. Eta gainditu dugu, bai, guztiok. Nota ezin hobearekin. Dezapilua. Ez aldaba, kontutan edukitzeko moduko erokeria, astebetean jota fuego, dantzan, zurrutan, amaierari gabeko parrandan, eta bakar batzuk hori ere posibili izan dadin lanean ibili eta gero, bizirik, animikoki behintzat indar barituta amaitzen. Bikaina, beste behin, Tolosako herriak eta oroara herritarrek, 2008ko Tolosako inauterietan eman duten erantzuna. Zorionak guztiei, kalean, umorea, originaltasuna eta ze kristo, lau aizetara gure bizitzeko gogoa eta festa hauekiko konpromezua, bor-bor, zabaldu izanagatik. Gurea ez baita, soilik festa eta borrumba hortan barneratu eta gozatzea. Badaude eta nabarmenak dira, inauteri egun eta gitarra anarkikoan, azaleratzen diren beste komponente edota osagai batzuk. Inauterietako musika, parte hartze interaktiboa, batzuetan zirikatzailea ere dena, zenbat eskertzen den azken hau. Eta beste hainbat. Azken finean, sentimentu berezi eta herriko festarekin zuzen-zuzenean identifikatzen dena. Dudarik gabe, gure nagusien gandi jasotako altxorra dira inauteriak. Kontra esan abadiludi ere, udaberriko itxura osasuntsua, non baloren transmisioak ezinbesteko garrantzia duten. Nireari dagokionez, barkatu atrebentzia eta harrotasunik gabe, egindako lana ahalegin berezia aipatu gabe, ez nuke amaitu nahi. Tolosako inauterien bueltan, 15 egun hauetan sareetan zuekin partekatutako bideoak 48 izan dira. Kompleksutasun eta edukiz desberdinak, eta lortutako emaitza ikusita, guztira 26.000-tik gorako erreproduzio egin dituzu eta, zera baiestatu dezaket. Inauterien lanketa eginez, bere filosofia berrindartu egin daitekeela. Helburu nagusia aipatutako gure inauterietako musika parte hartze eta oro har festa modu sano eta jatorrean bizi eta biziarazteko grina bideratu eta aldarrikatzea litzateke. Nire aldetik berriz ere indar metaketa honetan parte hartu eta dena emateko prest izango nauzu. Zorionak beraz berriz ere guztiei eta ea 2021ean ere. Aurten ezarritako maila bikaina berdindu edota hobetzeko gauza garen. Etorkizunean, dagukion moduan, Tolosako inauterien izaera eta potentziala babestuz, indartuz, jarrai dezagun bidea eginez. Gora, Tolosako inauteriak.